Euskal Herritarrok Bildu udal taldeak 2007-2006ko matxinadaren inguruan aurkeztutako mozioa. Oposamak egula, pleno baten ja emezten gura sartuteko mozio bat egiztia. Ez nahiz asko luzetuko, dano jaso zenuten gure mozioa, eta matxinadaren mozio da gure historiako parte bat da. Gure aintzilako, bizitako, gure herrian eta gure jendin historia da, eta horretiken. Ekarri gengo mozio hori eta espero du gara, dano gurekin altia. Eskarrik asko. Esoakin, zerbait izateko? Beti mozio orokorrak direla kexatzen ari gara eta hitzetan gelditzen direla. Gainera, ez direla herrikoiak eta guetik herrira begira daudela. Oraingo honek ez dirudi aitzakiak duenik herriko gai bat da eta ekintza asko burutzen ari dira gainera. Beraz, gure babesa emango diogu oraingo honetan. Eskerrik asko. Miguel. ¿Nada que comentar? No. Gracias. Kanen. Bueno, guk ikusten dugu gertakizun historiko bada, matxinadana, oitala azkaldi gertakizun da. 2 mende eta erdi. Askotan kostatzen zaigu, gure bizitako mendeko gertakizunen azalpenak eta interpretazioetan adostasunen idatzia. Orduan, zezanik ez, hain urrutiko gertakizunak ulertzeko eskatzeana edo beharrezko ikusten dena da perspektiba historiko bat izatea. Orduan, guk uste dut, hau historialariek lantzeko gai badela, hitzaldi bitartez, liburuek, mundu akademikoen, bere leku izatea egokile da, baina erakunde publikoek horren aurrien posizio bat hartzeko gaie ez da. Ez dugu ikusten mozio bat, posizio bat hartu behar dutenik erakunde publiko bezala, bai hitzaldiek edo antolatzaien ekitaldiek, ez bideen bat edo azpiegiturak errestu, egin da bezala kasu. Mozioei buruz dara aipatzea, aitortzie, garai hortan matxinuek edo herritar txundiek sufriuzaren egoeriak batik edo egoera horrekin, aitortzeren egoera latza bat bizi zerena garai hortan, eta bakarriko hortan hori aitortuko dute, baina deklarazio inbarrekan ez dugu ikusten. Eskerrik asko honetan, Bai, guk aipamena ekin nahi egun dena izango zen, alde batetiken, hau azkenien historien parte hartu zen jende baten rekonozimentua da. Eta udaletxe hontatiken, sasortako beste jende batzuei bai intziko rekonozimentu bat, ez dala denbora asko, eta kaballerituen anibertzaizu ezala eta hemen egunduko ekitaldi konkursoan tolosan. Orduan, guri iruditzako herritarrak osatze dela bai herrixeek eta bai jende ilustrauek, danak dira herritarrak eta rekonozimentu danak merezi dela. Guk eskatze duna, aitortza da. Ekintza hor gertauzin, herri honetan gertaudien historien zehar importantenetako bat gintzana gaina, eta ondorixo batzuk bizituna bai Espainiko historien zehar. Orduan, guk hori alde batetik erreindikatze du, bestaldetik da, berrendu horretan arrute, anibertzaixo bai badauzkela beste estanda egon, beste ari batzuk atzetik datozkizenak eta badauzkela, zu esan duzun zela, hitzaldi batzuk, ekin egie, eta hor parte hartzi dauke, entzulen mugun jutin edunak, historialari zebiltzea, jende jantzixe dabil, eta orduan guk askotigu dalitxi eskatzizuna da hor parte hartzia. Daude herrixetako eraikinetako bisitak, turistikoki esplotatzeako esplotau, erabili, herrixek ezauturekin gauzua da, ez kanpoko gari baizik, eta baite bertako herritarraken norbean historixe ezautu taigun. Orduan, horrekin batean, guk eskatzen dut jan martxan, jake askotigu dalitxiek sartzen bat dira, handu sartuko ganez, badu beste erakunde batzuk jan martxan daudenak eta hori antolatu, hori aurrean ematen arinak, gauzekin batean lankidetzeik. Eskerrik asko daizka, Kanen? Bueno, aipatzezu, ekitaldi batzuk eta egon direla, gurean ez da inoz zuzen du.
Bakarrik eskari jera onda, erakusketa batzuk eta egiteko, eta eskari horiek azpiegitura horiek utzi dira beste azpiegitik egitaldi batzuk, eta gu prensa bitartez dira gura besteik ez. Beste modu bat egin bazien akaso beste leku bat egon zirkien ez dakit. Bestetik, konparaketik egin duzu, oindala, ointzala hemen ekitaldi bat, kasu enten ilustrauen erakundiak, la Sociedad Vasconga de los Amigos del Paisen, ospakizunen inguruan, aniversari inguruan. Ezan behar da, ilustrauek izendeben ekarpena historien uka ezinela da edozein mailapa, Europako historia. Orduan, herrien bertan eukitzien erakunde hori aurrerapena suponio zuena historien modernizazioen beste entidade badaukena. Eta egoitza hain justu gure herrien eukitzia zuerte bat da, eta horregatik hori ospakizun bat eman zitzekon, justu eraikuntza honetan eman zielako lelego pausuek aldaketa horiek gertatzeko. Gauza batek ez du bestiek entzen. Bi mailatako gertakizune dira, garai berdinetu dira, baina gauza bat bestiekin ez da kezerretu ziren, dimentzio berdine ez da. Orduan, Eskerrik asko, nekane.